apirilean zehar, gaztelaniatik egiten dugun itzulpen desegoki bat zuzenduko dugu. Eta zein da batalko gen hori? Itzulpenari eta entonazioari erreparatuko diogu. Ea bada, hasi! Askotan, como Amaia no ha venido eta horrelakoak, euskerara nola Amaia ez den etorri bezala itzultzen ditugu. Hau da hitzezko itzulpena egiten dugu. Gainera, gaztelaniazko intonazioa erabiltzen dugu. Baina, arrazoi duzu, eta nola esan beharko genuke? Menpeko perpausa erabili beharko genuke kasu horretan. Hau da, Amaia etorri ez denez, eta intonazioa ere aldatu beharko genuke. Aurra eribidea! Kaixo, egunon, kaixo, Amaia zen etorri, egiten duzu klasea. Azagoa hasta bukatzeko. Bai, oso luztea, nintzat. Bai, Rustiraren honean etxean abaztatzea. Jo, ez egun guztia bazkari goxean jarriko duela. Primera, eskerrik asko azalpenagatik. Ea zuzentzen dugun, Bihar arte! aio!